gaur hemen bildu gara Murrion, datorren urteko Arau Euskaraoz aurkezpen eguna egin dugulako, ekainak 14ean izango da, eta bueno, hemen gaur logoa aurkeztu dugu, leloa, hainbat ekintza daude umeentzako, eta bueno, urrengo urtean zehar egongo diren ekintzak aurkeztu ditugu ere. Josuk esan duen bezala, hemen aurkeztu gara, aurkezpen festa honetarako, gaur gure komunitatea eta hortik haratago jendea bildu nahi genuen, eta orain bai ekin dizkiogu Arau Euskaraz 2026ko ekimenei. Urte osoko ekimenak aurreikusten ditugu, eta gogoratu nahi dizuet, laster Euskararen eguna izango dugula, abenduaren 3an dela, eta horren bueltan ere indarrak izango ditugula, eta azken finean lortu nahi duguna bada Euskaraz eragin, hitz egin, jolastu, bizi. Araban, Euskaraz.